Durangoko azoka da. Egunon eta ongi etorri egunero Durangoko azokatik zuzeneko telebista saio edo zuzenean egiten dugun telebista saio honetara. Gaurkoan 5. eguna du Durangoko azokak, azkena, beraz iluntzeko 8 arteko epea duzue, oraindik etorri ez baldin bazarete, gerturatu eta hemen dauden hainbat eta hainbat ekitaldiz gozatzeko. Esan moduan, kabian tabu hitzaldiak dituzte gaur, ahotsenean zuzeneko emanaldiekin jarraituko dute, solasaldiak ere izango dituzte, irudienean berriz, 3 dokumental eta umeentzako zinema izango da gaur protagonista, Xagu Ganbaran, handi eta txikiendako hainbat jarduera, eszenatokian berriz, zirko anabasa dute iragarrita arratsaldeko 6etan, eta azoka agurtzeko, gaur azoka agurtzeko eguna baita, amaiera traka bizia besteak beste, Deabru Beltzak taldearen ikuskizunarekin eta Korrontzi taldeak plateruenean iluntzeko 6:30 egingo duen zuzeneko kontzertu horrekin. Esan moduan, 5. eguna da, asko eman du aurten ere Durangoko azokak, eta gaur goizeko 10etan antolatzaile eta arduradunek balorazioa egin dute. Aurtengo Durangoko azokaren 50. Durangoko azokaren balorazioa hain zuzen ere. Hortxe duzue, goizeko 10etan areto nagusian egin den agerraldi horretan jasotako irudiak, hortxe hainbat arduradun eta bertan balorazio positiboa, jende asko gerturatu da aurten ere Durangoko azokara. Egun baten faltan. Gunez gune, azoka zelangoa izan dan, euskal kulturarentzat humiltasunez eta erantzunkizunez diogu estrategikoa da Durangoko azoka. Eta Durangoko azokarentzat estrategikoa da gaur egungo eredua. Sortzaileak eta zaleak. Zuzeneko emanaldiak eta ekoiztutako produktuak. Herri ekimena eta erakundea batzen dituen Durangoko azoka. Edozelan ere, Durangoko azokarentzat eta euskal kulturarentzat ezer estrategikorik badago, hori belaunaldi berrietako euskaldunak zaletasunaren, sorkuntzaren eta eragiletzaren ardatzean ipintzea da. Parte hartu, parte izan eta parte eman dezaten. Zale berriak, sortzaile berriak eta eragile berriak behar ditugu. Nerea Mujika Gerediaga elkarteko presidentearen hitzak zenituzten horiek, arratsaldean egingo dugun azokan gaur saioan izango da eta bertan zabalago egingo du aurtengo balorazioa. Guk aurrera egin behar dugu, izan ere aipatu ditut hainbat eta hainbat gune gaurkoan ere azokan, beste guneetako bat izango da gogoetaren plaza egunero hemen aipatzen duguna. Eta gaurkoan Gorka Erostarbe izango da gidaria. Gorka, ongi etorri gurera. Egunon. Zuen gaurko gogoeta izango da euskal kulturaren prestigioaren inguruan edo prestigio faltaren inguruan. Beste gai potolo bat gogoetaren plazarako eta formatua errepikatzen da. 12:30 solasaldia, kasu honetan Ruper Ordorika eta Jon Maia dantzariarekin, eta 6:00 mailingurua. Aipatuko dugu zeintzuk egongo diren mailingun horretan, izen garrantzitsuak dira, baina euskal kulturalen prestigio edo prestigio falta, hor ere badago zer hausnartu, ezta? Bai, esan behar dezun bezala, gai potoa da, itxura baten, baina egunero egiten dugun bezala edo saiatzen ari geran bezala, sortzaile eta gonbidatu berezi horien bitarte saiatuko gera gai hori xehetzen, aletzen, pixkat lurrera ekartzen eta batez ere behien esperientzietan oinarrituta prestigioa edo prestigiotzat ulertzen dugun hori nola landu diteken eta zein balore duen azaltzen. Lantzeko beharra badagoelako, ezta? Bai, hori hobekiago beraiek erantzungo digute, nik uste, baina sortzaileak beti ikusgarri izateaz haratago bilatzen duen balore horietako bat izan liteke prestigioarena, ez? Azken batean aitortza bat implikatzen du horrek, kolektibo baten aitortza bat, estimazio bat, erreferentzialtasun marka bat ere bai, eta nik uste dut sortzaile horiek beti buruan edo jomugan izan ohi duen kontu badala prestigioarena.
12:30 eta deialdi egiten dugu Durangoko azokan dauden guztiei edo interesa dutenei areto nagusian izango dela solasaldi hori bai Ruper Ordorikarekin eta bai Joi Maia dantzariarekin. 6etan aldiz Maininguruan, kasu honetan Arkaitzkan idazlea, Aizpea Goenaga, zinemagilea eta Etxepare Euskal Institutuko zuzendaria, eta Asier Mendizabal artista. Hemen ere prestigioa eta prestigio falta izango duzue berbetagai. Bai, goizekoan esperientziatik gehiago abiatutako solasaldia izango den moduan, arratsaldeko honetan saiatuko gara Maininguru edo ideien arteko balako trukaketa bat egiten, guztiak hirurak aipatu dituzun hirurak dira sortzaile prestigiozkoak. Hortaz, aparte, Aizpea Goenaga Etxepare Institutuko zuzendari ere bada, Asier Mendizabal artista, azken urte honetan Kalostra Arte Eskola Esperimentalean gidari bezala aritu da, eta saiatuko gara prestigioaren bilaketa horretan norabide desberdinak zen garrantzi duten azaltzen, alegia hemendikan kanpora kultura zabaldu behar ote den, handikan ona ere ekarri behar ote den, eta norabide trukaketa horretan nola landu liteken prestigioa, besteak beste. Gogoetaren plaza zer esana ematen ari da azoka, lehen urtean hasi zen, aurten bigarren edizioa, garrantzitsua deritzozu horrek ere gogoetak azokan bere lekua izatea? Bai, dudari gabe, iruditzen zaite pixkana Durangoko azoka honen eskaintza osatzen ari dela. Hasieran erakusmai bilduma bat zen, ezta? Eskaparate moduko bat, gero ahotsenea eta gisako beste hainbat gunerekin bizitasuna ere irabazi du azokak, eta gogoetan izango nuke borobildu egiten duela hori, edukiz jantzi, kulturgintzak izan ditzazken erronka eta asmo horiek edukiz jantzi nola baitez, eta horretarako ezinbestekoa gogoeta eta batez ere gogoeta horretan sortzaileek beraiek parte hartzea. Tira, euskal kulturaren prestigioa izango duzu zuek aztergai, zapatuan euskal kulturaren ikusgarritasunaz aritu ziren, uste dut bertan izan zinena, kazetari lanak egiten, interesgarria iruditu zaitzaitzun solasaldi hori ere? Bai, kontu interesgarriak azaldu ziren, dudi gabe. Oro har esan liteke bai Andoni Gainak eta bai Asisko Muenetak egindako solasaldi horretan ondorio bat ateratzekotan, zailtasuna badaudelak, euskal sortzaileak egiten duen hori ikusgarri bilakatzeko, hala ere bazituzten beraien artean ere iritzi desberdinak, euskal edabideetan esaterako Andoni Gainak esaten zuen zenbaitetan kontrakoa ere gertatzen dela, inflazio moduko bat, ateratzen den guztia, sortzen den guztia, ekoizten den guztia, albiste bihurtzen dugula, eta horrekin ere kritiko bazen, alegia esentzia galtzeko aukeraren baduela, inflazio horrek, beraiek bertsozale elkartean egindako gogoeta batetik abiatuta, eta Asiskok aldiz esaten zuen etxean ere ez dutela asmatzen anfitrioi izaten, eta bere mezua apokaliptikoa zen, baina ikusgarritasun hori landu beharraz biak ados. Arratsaldeko saioan egoteko aukera izan zenuen? Ez, lan kontuegatik beste zenbait kontuegatik. Mila gauza dago izan ere, ez da, Durangoko azokan. Zenbaki berezia aterako dute jakin aldizkarian, monografiko bat, gogoetaren plazak emandako guztiekin, eta Hamaika Telebista badabil saio guztiak grabatzen. Gogoeta hori ere hemen bakarrik ez gelditzea, hau da, jasota gelditzea eta edonoren esku jartzea, hori ere bada pausu garrantzitsu bat, Gorka. Begira, ez nekien horren berri ez nuen, baina dudari gabe, azokan mugatuta gelditu beharrean, gizartera zabaltzeko beste baliabide batzuk erabiltzen baldin badira, primeran, iruditzen zaite jakin aldizkaria lan handia egiten ari dela, duela bizpahiru urtetik egin dituen berrikuntza eta formatu aldaketatik eta abiatuta, eta horrelako gaiei zentralidade bat eta garrantzi bat ematen ari zaiola, eta Hamaika Telebistan ikusteko aukera baldin bada ere, primeran jakina. Gorka, zapatuan lanean izan zinen, gaur ere gidari lanetan ibiliko zara, izan duzu aukera pixka bat Durangon ibiltzeko, ze nola ikusi duzu aurtengo azoka, berezia, 50. Hainbat eta hainbat ekitaldi, gero eta gehiago ematen duenez, nola ikusten duzuzuk azoka osasunez? Lehen esan bezala iruditzen zait, eskaintza benetan ari dela osatzen. Ematen duen eskaintza interdisciplinarra da, geroz eta zuzeneko ekintza eta emanaldi gehiago daude. Hor, sentitzen da bizi-bizirik kultura zer dan, ez da? Ez soilik erakusmai batzutan.
Eta, bueno, horretaz aparte hitzaldiak, tailerrak, gogoeta den inguruko jardunaldi hauek iruditzen zaite ondo borobiltzen dutela, hain zuzen 50. urte muga borobil hau ere, ez da. Askorentzako lana ere bada, Durangoko azoka sortzaileentzako, musikarientzako, argitaletxeentzako, topaleku garrantzitsua ere bai. Bai, beti esaten dutena, sortzaileek eta editore eta gainerakoek ere, hemen beraien lana erakusteaz gain, gero harreman sare bat ere osatzen da. Bai, azoka zabaldu horretik edo ondoren beti ikusten dira taldeak, iritzi trukaketak eta nik uste dut horrek ere balu da. Bere balioa, azkenen bakoitzak bizi duen esperientzia hori beste norbaitekin trukatu eta horrela sarea zabaltzen joten dela iruditzen zait. Oso ondo Gorka, baduzu gaur zeregina, gogoratuko dugu 12:30 solasaldi areto nagusian eta 6:00 mailingurua leku berdinean. Gaia euskal kulturaren prestigioa edo prestigio falta. Hemen gaude zuzenean, entzuten ari gara, rock kontzertua ahotsenean, hau ez da geldituko iluntzeko 8:00 arte, eskerrik asko zure bisitaringatik eta gozatu ezazuela zuk ere. Eskerrik asko zuei. Agur Gorka. Tira eta guk eguneko lehenengo zuzeneko konexioa egin behar dugu, Mireia lankidea hor dabil, kabian uste dut, izan ere kabian, teknologia berrien txoko horretan, gaur tabu hitzaldiak dituzte, eta benetan divertigarriak dira, paper bolak eta airean ibiltzen dira hitzaldi horietan. Kabiara etorri gara, teknologia berrisekin zerikusia dituzten berbalditxo laburretara, eta momentu honetan Kaixo Maitia aurkezten dihar daue, guk Kaixo Maitiako gonbidatu bat ekarri dugu. Inigo Arandia, egunon. Kaixo, egunon. Zenbat paperbola jaso dituzu zigor moduan, Inigo? Behin despistatu naiz, behin bakarrik despistatu naiz. Ez da erresa horrelako aurkezpenetan hitz tabua ez erabiltzea, eta batean despistatu naiz eta juntzait, eroiz aski batzuk bai. Ze horixe da tabu hitzaldiak dia hauetxek, euskara berba ezin leke erabili, zeuen aurkezpena ekin duzuen bitartean. Hori da. Hori da hitza, eske ja beldurratan ematen dit erabiltzea, ezin da euskara hitza erabili. Eta, bueno, esan bezala horrelako aurkezpenetan ez da erresa euskara hitza ez erabiltzen. Gehienez ere 20 minutuko berbalditxuak dira. Bueno, hau luzatu dira pixka bat, ordu erdi ingurutxo edo egiten egia, bai aurrekoak eta bainik, moldagarria da, printzipioz bai. Eta zuen kasuan, zer da Kaixo Maitia, Inigo? Kaixo Maitia, orain artean .com webgunea izan da, Euskaldunon harremanetarako webgunea, eta da nola baita esateko beste erdalugun webguneetatik ezautzen du, mitik, match.com, eta ligatzeko webgune horietako bat, euskara utxean, kasu honetan. Martxan ipiniko dozue? Martxan dago 2007-tik, ja 9 urte egingo ditu laster, otsailean, orain aurkezten egia dela pixka proiektu guztiaren berrikuskapen bat, eraberritu dugu erabat proiektu guztia, eta webgune berria, proiektu berria, ekintza berriak, zerbitzu berriak eta marrematen egia ez. Eta Euskaldunok sartzen algara alako webgunietan? Badaude, momentu honetan lehen nintzen komentatzen 4.500 bat erabiltzaile daude izen eman da webgunean, eta pixka bat da horiek aktibatzea eta berri gehiago sortzea, baina berez bai dago potentzial handi bat dago lortzeko hainbat erabiltzaile. Orduan esaten dena hemen ligatzeko zailtasunak eta pikimate lotxatiak gariela? Nik uste badauzkedula aurre iritzi batzuk, eta bai gela lotxati puntu bat, oso nabarmena da adibidez, argazkia jartzean dauzkagun errezeloak horrelako egunetan, euskarazko egunetan, ze badaude hainbat euskaldun, lehen esan ditudan webgune horietan, mitik edo match.com edo guzti horietan argazkia jartzen dutenak, ez? Baina badirudi, hemen komunitatea txikiagoa dela eta nork ikusiko naun errezel hori badola, eta bada arazo importante bat, jendearen lotxa hori komunitatean aurrean erakusteko horrelako webgune batean bikote bila zabiltzela. Bai da egia ere geota gutxiago dela errezelo hori, eta espero dezagun hemendik aurrera ere gutxiago izatea. 4.500 erabiltzaile, zer da zuentzat, zifra potolua, igo beharrekoa, mantentzekoa? Zinbestean igo beharrekoa, bai. Beharrekoa eta aktibatzearena eta gure esmoa bai da 15-20.000 erabiltzailera iristea, bai, izan behar du gure esmoa, bai. Eta hortarako, ez dakit, zer egin behar du Kaixo Maitiak? Momentu honetan, esan bezala ostiralean aurkezten dugu, online bertsio berria, webgunea erabat eraberritua,
erreztasuna asko emango ditugu izen emateko, bai Facebook edo Twitter Connect bidez, edo horrelako zerbitzu berrien bidez, eta bai nahi dugun kalitate handiko zerbitzu bat eman, eta bai sustapen kanpaina potenteak egin, elkarlanak sustatu enpresa ezberdinekin eta komunitate eta elkarte ezberdinekin, offline zerbitzuak edo jarduerak ere sustatu antolatu nahi ditugu, ja ez online bakarrik, baizik eta hortikan kanpo ere, momentu batean mendirtera batzuk bikote bila dabiltzan jendean entzako, edo ama solterantzako, edo dena horrelako irterak egitea, ama baino guraso solteroentzako, edo mila gauza, sukaldaritza tailerrak, hitzaldiak, horrelako kontuak egin ditugu, pixkat komunitate bezalatzeko, eta badaukagu ostiralean lantzatuko duen beste gauzatxo bat ere pixkat mediatiko gita sustatzeko, eta gure izaera eta proiektu berriaren baitan jakin nahi dugulako ere pixkat euskal gizartea nola dagoen zatuta. Orduan, ostiraletik aurrera, kaixomaitia.eus. Kaixomaitia.eusen bikotea topatzeko aukera. Hori da, bikotea, edo beharra, hau da, horrengo da momentu batean, publiko bat, egongo dara pertsonen bila, bikote, harreman luze, estable, egonkorrago edo beste behar batzutarako, eta zentzu horretan gu irekia gea, izaera ezberdineko pertsona biltzeko. Kaixomaitia.eus, beikotzetik erabilgarri, Inigo, eskerrik asko. Zuei, mila esker. Gabian goiz osoan jarraituko dute tabu hitzaldi horiekin, gerturatu, aukera baldin badaukazue, guk beste sortzaile batekin egin behar dugu jarraian berbetan, izan ere hemen dugu Gotzon Barandiaran. Kaixo Gotzon, ongi etorri gurera. Eskerrik asko. Gotzon, honakoan, gidariaren okerra, zatoz oraingoan novela batekin, historio iluna honakoa, baiketa bat du abia puntu, ez dakit noraino kontatu nahi duzun, eta baiketorren inguruan beste hainbat adar hasten dira edo jaiotzen dira, hainbat agente, nondik hartu duzu ideia, nondik hasi duzu novela hau? Berez novela da baiketa baten historia, protagonista taxista bat da, eta kontatzen duena narratzailea da gerra argazkilari bat. Taxistari diagnostikatzen diote gaixotasun degeneratibo bat, endekapenezko gaixotasun bat, eta berari buruan sartzen zaio Bilbora, Bekera etorriko den mediku batek badaukala sendabidea. Berak uste du mediku horrek gordeta daukala, sendabideare buruzko informazioa, egia gordeta daukala, eta baitu egin nahi du egia erauzteko. Bere bizitza guztian taxi gidaria izan da, beti inoren aginduak betetzen, beti inoren menpe, eta erabakitzen du munduari egingo dion azkeneko zerbitzua izango dela egia askatzea. Bere ustez egia baituta daukate, eta askatzea erabakitzen du. Eta hor sortzen dira hainbat adar baiketa horretan parte hartzen duten protagonistek ez dutelako egia osorik kontatzen, ez? Gorde egiten dute egian esati bat beraientzat, eta orduan hasieran agerikoak ematen zuten helburuak amaieran beste helburu batzu direla ohartuko da irakurlea. Hor badago argazkilare bat, diozun moduan, emakumezkoa, Arantxa kasu honetan, berak ere badu albiste txar bat, pixkanaka ikusmena galtzen doan argazkilari bat, horire hor dago, badago hainbat elementu, eta bere bikotekidea kurdoa da, eta horrek aukera emango dizu, gaur egun oso aktualitatezko diren hainbat gai zure novelan txertatzeko. Bai, esan dezagun, atemporala ez dela liburua, gaur egunekoa dela, ez? Naiz eta uste dudan gaia atemporala dela, baina gaur egun gertatzen ari denari buruzko liburu bat ere bada, behintzat eskenografia eta ingurua, testu ingurua gaur egunekoa da, eta zuk esan duzun bezala, agertzen da, uda honetan bertan Kurdistanen gertatutako gauzak gertatzen dira Bilbon bertan gertatutako gauzak, eta ari horiek guztiak daude lotuta gaur eguneko errealitateari. Egoerak muturrera eramanda daude,
irakurleari batez ere askura eragiteko asmoz, ezta? Nik uste dut literaturak egin behar duen ekarpenetako bat badela irakurleari eta gure herrikide ditugunei askura eragin, deseroso sentiarazi behar du literaturak, konplazentzia gutxi, eta nik uste dut historia honetan behintzat hori saiestu egin dudala eta irakurlea deseroso sentiaraziko dela, sentituko dela irakurlea. Zure laugarren lana da hau, Oker ez banabil poesia liburu 2 eta beste novela aurretik, zelako harrera izan du? Uste dut azaroan aurkeztu zenuela azkenengo lana, Gidariaren okerra, zelako harrera jaso du? Gainera hemen jendaurrean zaude, estanean bertan? Nire neurrirako oso ona, ni oso pozik nago, jentearen harrerarekin, ahotsenean aurkeztu genuen lehengo gunean, eta jente asko hurbildu zen, eta gero batez ere sare sozialen bitartez eta hemen aho estanera etorri dan jendearen gandik jaso dudan harrera oso ona da, orain arte behintzat, orduan ni eskerroneko baino ez nago. Pixka bat kontatu dugu, zein den liburuaren nondik norakoa, nor ikusten duzu irakurle moduan, zein pentsatzen duzu irakurlearengan idazten duzunean, ez? Inoiz ez dut pentsatu eta liburu honetan gutxiago. Liburu honetan, ze pentsatu izan banuen nuen horrela idatziko liburua inondik inora, ez? Liburu batzuek esan didate adjektiboak, erabili dituzten adjektiboak izan dira bitxia, kuriosoa, arraroa, ausarta, diferentea, orduan horrek merkatuarekin ez da ondo eskontzen, ez dira ondo eskontzen adjektibo horiek merkatuarekin. Irakurleak euskeraz irakurtzen dakien oro da niretzat irakurle gaia, ez? Eta nik idazten dut, ustez herrikide ditudan guztientzako, eta argi dagoena da, zure belaunaldi, zure edadeko jentia izan daitekela igual, zure irakurlea, ezta? Baina berez euskaraz irakurtzeko kapaz dan edonorentzako. Susa argitaletxean zaude, liburua ere bertan aurkituko dugu, baina zu bazara, azokako aurpegietako bat. Urteak dira hemen zabiltzala, alde batera edo bestera, 50. aurten, nola ikusten duzu azoka, osasun aldetik indartsu? Nik ikusten dut eredu bat finkatu dela eta uste dut horretan hori hobetzen egin behar dugula ahalegina. Uste dut aurten 5 egun izan dira eta ez dugu izan akaso 4 eguneko azoketan eukitzen genuen egun bateko halako beteka da izugarria, baina uste dut 5 egunetan kadentzia oso polita euki dugula, jente asko ibili dela hemen, guneetan jente asko ibili dela, landako barruan hemen ere jente asko ibili dela, eta uste dut hori zaindu behar dugula ondo, eta iruditzen zait ahalegina handia egin behar dugula daukaguna behintzat ez galtzen, eta aldela hobetzen. Iruditzen zait beste kultura adierazpide batzuk noiz sartu, zelan sartu, hasi behar dugula apur bat pentsatzen, eta uste dut antolaketa konpartitua eta gero eta konpartituagoa izan beharko litzatekela, dimensio handia hartzen ari delako azoka, eta dimensio handi honek eskatzen du askoren arteko auzolana, eta auzolana da denak maila berean egotea eta erabakiak guztion artean hartzea. Uste dut hori dela bidea, eta uste dut batez ere gure herrikideek horri eman diotela oneritzia. Susa argitaletxeara etorrita hainbat liburu dituzue bertan, zurea, zalantzari gabe, baino Arkaitzkanoren beti oporretan, Bea Salaberriren Baionak ez daki, harrera ona izan dute horiek ere? Bai, nik uste dut gaur egun Arkaitz gure idazle erreferenteenetakoa da, espada erreferenteena, eta hori igarri egiten da, jente asko dator bere liburua erostera, normala den bezala, eta, aparte uste dut guk lortu dugula urten podezuz eta egiten dugun lan argitaletxe lanagatik, baina baita ere militanteagatik publiko irakurle fidel bat. Etortzen dana urtero Susara gure nobedaden bila, ez? Naizta ezer entzunez liburu hoiei buruz, baina uste dut lortu dugula kalitatearen marka hori eta eskuzabaltasunarena hori asko aipatzen digute, aspaldian estanera datozen guztiek, eta nola ulertzen dugun guk literatura eta nola ulertzen dugun kultura
eta oneritzia badaukagu jentearena, eta hori igarri egiten dugu. Kadentzia badaukagu, ez daukagu horrelako sekulako pikorik, baina, arkaitzena bada ez, baina jentea dator etengabe gure gana. Oso ondo Gotzon, zure liburuari buruz hitz egitera etorri zara, gogoratuko dugu, Gidariaren okerra, Susa argitaletxearen estanean aurkituko duzue, baina beste hainbat gauza ere aipatu ditugu zurekin, eskerrik asko, bisitarengatik eta ondo bukatu azoka gaur iluntzeko 8 arte lanean jarraituko duzuta, seguruenik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte, Gotzon, nahi duzunen arte. Batira, horixe Gotzon Barandiarenen azken eleberriaren ingurukoak, guk orain beste zuzeneko konexio bat egin behar dugu, izan ere oker espaldin banago Mireia lankidea Xabier eta Martin Etxeberriarekin da, gizon gogorraren sekretua dute aurkezten hemen azokan, elkarren estanean da gure lankide Mireia. Gizon gogorraren sekretua da Xabier eta Martin Etxeberria anaien azkeneko liburua eta euren esanera etorri gara. Thriller honen ingurukoa jakiteko, Xabier, egunon. Egunon. Misterixua, protagonista orduan. Bai, da hori, polizia novela peto bat, esango dugu, da azkana pixkat ezaugarri berezi batzuk, Euskal Herrian kokatuta dolako, Donosti inguruko industrialde batean, eta beste ezarri desatearen behar baitere esango nuke, novela ganberro samarra dela, pixkat humore puntuakin, gure ezaugarritako hori baita ere, eta bestela bada hori, novela poliziako irakurterraza, eta gu guztu gatu gara. Hildako eta guzti. Bai, hildako batekin hastea berdan bezala novela, hildako bat inauteri garaian dago kokatuta, eta lehenbiziko egunean topatzen dute urkatuta, biluzik, belarriak eta zakila moztuta hildako bat, eta hortik aurrera hastea ikerketa. Martin, laugarren liburua dozue elkarrekin, nola antolatzen dituzue halako liburuak, hau da, lana, zela banatzen dozue? Xabik esaten du bezala lanaren banaketa erresa da, beak idazten dulako eta gero utzi iten dit firmatzen, baina hortaz gain, normalian liburuekin eta egiten deguna da hasierako prozesua urtebete edo gehiago, eta liburu honekin ere ala egin ginen, argumentua mamitzen, pertsonaia nola izan behar duten mamitzen, argumentotik gero eskriptea edo pasatzen hau da, kapituluz kapitulu nola antolatuko genuen eta erritmoak ere, zaituz. Eta behin guzti hori oso garbi genaukala, elkarren artean asko hitzen ginulako, baina gero idazketa prozesua bera azten da. Eta idazketa prozesuan, eskarramentu pixka bat daukagu, esan bezala laugarren novela da, eta aurrentzako ere beste batzu baditugu. Astero elkartzea eta junet horri badago, ez dugu egiten banaketa nik erdia zu beste erdia, edo nik kapitolo bat zu beste kapitolo baizik, eta dana elkarrekin idazten dugu nola baita esateko. Eta, hola baitere aitzak ematen dugu elkarrekin egoteko eta bazkari edo afariak egiteko, osea, ez dago gaizki. Pixka gehiago tardatzen dugu, baina ondo pasatzen dugu. Zuen artean orduan, ez dakit, liskarre mate egoten da, hau bai, bestia ez, nina iso dut beste modu batera. Bai, hori ere egote da, tarteka diskutitze dugu, bestela luke grazierik ikiko. Baina, nik uste Martinek esan duen bezala, horaz de bolo dazkagu, eta akigu bitxkat nola dinamika hori, eta negoziak eta gogorrak izaten dira, tartekan normalian ados jartzen gara. Eta gaina bakarka idaztean, nik bakarka ere eskar batzuk, baina bakarka idaztetikan Martinekin idaztea, bin artean idaztea, beti daude topiko da, baina egia da. Idea berria datoz zuri buruatuko litzaizkizukenak eta aberazgarria dela ustez, eta gaina ondo pasatzen dugu, eta hori da importantena. Talde lana bete-betian orduan. Bai, Xabik esan duna, igual nik ere baditu poma liburuatzu bakarka idatziak, ezberdina dena da azkenean, zu idea batekin zatoz eta konfrontatzen edo kontrastatzean, aldatzen duzu, batzutan arrazoia ematen diozu, kasu honetan Xabiri, baina beste batzutan bien elkarrezketa hortatik, eta elkarrezketa da, pixu hartzen duna baita ere, gure nobeletan, gauza berria sortzen dira, ez behar bada bakarkan neri edo berari bururatuko litzaizkigu genak, orduan, asko du jolasetik eta, humore puntu hori ere novelan bertan adierazten dela iruditzen zait, eta, da, prozesu hortan baita ere elkarrekin ondo pasa dugulako, ez dela gaizki pasatzen baldin baduzu zerbait egiten, gero nabaritzen da baita ere, eta kasu honetan nola ondo pasa dugun baita ere, beste behin,
ni pentsatzen dut hori ere nabaritzen dela. Orduan, birkixen artean dagoen eidegoen komunikazio hori zuek idazterakoan behin nabaritzen duzu. Bueno, nik ez da gire, bizki asko gongo dira munduan, eta batzuk igual ez da gire, elkarri joka biliko da. Baina, bueno, Martin da bilo beti ondo moldatu izan geha, eta bilok izan dugu idazketeko zaletasun hau, eta ja aspaldi esan gendun esperimento moduan, zerretik ez gendun idatziko elkarrekin, aur literaturakin hasi ginen, eta ondo atara zen invento bat, eta, bueno, geroztikan, aur literaturako bastante askago idatzita, eta novelak ere lau. Eta, bueno, bai, nik uste, rollo no dakagula, eta hori da. Aur literaturatik misteriora, salto handixa dau. Bueno, azkenean aur literaturan ere, jendea joera du pentsatzeko aur literaturan, idatzi berdezula aurrei, pixka bat inozoa balia bezala, eta aur literaturan ere pixka bat hasiera puntua berdina da. Idazten desun aur literaturako ere guri gustatu inbertzaigu, eta pixka bat horre ere jolas bat egon behar du. Eta, bueno, novela poliziakoetan egila da erregistro batzuk, eta, bueno, ezberdina da, baina baita ere oinarrian dago pixka bat jolas hori, eta zuri idazten zaizuna izan aurrentzako, izan helduentzako, izan poesian, gustatu bertzaizula, bestela ez du funtzionatzen. Urrengo proiektua, badakotzu zer pentsauta, edo jarri inbiazari eta elkarkin afaldu, ondo antolatu gauza. Hori, deselo, bai ez. Baina, bai, bagabiltza beste elkarrekin egiten beste proiektu bat, gaztetxuentzako izango da, eta gabiltza pixat, Rizar el Rizo, Irun artian, Martin Dabilok eta beste hirugarren lagun batekin, beste novela poliziako bat edo, hori, afari fase hortan, afari fasean. Oso ondo, hirukoteak ingo duzuen lan horren zaineratzen gara, Martin eta Xavier, eskerrik asko. Zui, eskerrik asko. Hortxe gogoeta hori eta ikusi, aldamenean isilik ezer esan gabe, irakurtzera eseri zaigun mutikotxoa. Amak esan digu bertan erosi duela liburua, eta hemen jendea da bilatzea aurrera, eta bera hortxe, irakurtzen. Etxera joateko zai egoterik ere ez dauka, bertan ari da lehenengo lerroak irakurtzen. Gustua ematen du, Durangoko azokan ere horrelakoak egon badaudelako. Guk orain atseden txiki bat hartuko dugu, iragarkietara goaz, eta bere alagara berriz ere zuekin. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Bada, ala ez da. Bai, bada. Nirea, zurea, gurea da. Euskalduna da. Mundiala da. Lagunartea, giroa eta besta da. Sorkuntza da. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Gran Vía, Dramari, Tato 2 de Mayo, la Plaza de los Fueros y el Muro de Gros y Parraguirre, Pozas, Urquijo, La Concha, la Virgen Blanca, Ledesma. Bizitza kalean gertatzen delako, dagoeneko Euskaltelen 140.000 bezerok baino gehiagok dute Wi-Fi doan Euskadiko kaleetan. Eta gigamugagabeak beren tarifaren datuak kontsumitu gabe. Zeren zain zaude. Deskargatu aplikazioa euskaltelwifi.comen. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Durangoko azoka da. Zuzenean jarraitzen dugu Durangoko azokatik telebista saio hau egiten, azokan gaur saioa egiten, eta ondorengo minutuetan bertsolaritza izango dugu hizpide. Bertsolaritza edo bertsolari aldizkaria gauza berdina, ez da, Antxoka Agirre, ongi etorri gurera? Bai, suposatzen da, bai. Tira, gainera oso une berezian zaudete, bertsolari aldizkarian, 100. zenbakia kaleratu duzue, berezia gainera, eta 25 urte beteko dituzue udaberrian, okerrezpaldi manago. Bai, 81an hasi ginean, eta, bueno, olako aldizkari txiki bat entzako ez da erreza, enbesteko bidea egitea, baina, bueno, tonto, 25 egin ditugu, eta hori, 100. justu tokatu da azokarako zenbakia. Uste dut, lehenengoa ere azokarako egintzala edo azoka sasoi hortan izan zala, ez da?
lehengo bultzada potentia aukizun aldizkariak azokan izan zen, bueno, hasi ginean Udaberrian, baina azokan egintzian arpide pila bat esker lortuzun jaiotzia benetan. Zuzendari lanetan zabiltzazu, Antxoka, bertsolari aldizkarian, nork izeneko alea edo duzue eskuartean, konta iguzu zer ekarri duzuen 50. azoka honetara? Hola, bereziena hori da. Kontua da, oain dela 3 urte edo zuzendaritza berri bat sartu ginean, Pololoak Patxi Gallegoren oso fansa ginean, eta saiatu ginean hasieratik gehien gustatu ditzaizkigun kolaboratzaileak lortzen, eta tartean Patxiri deitu genion. Orduan, esan genion aberra trebitzen zen bertsolaritzan inguruko zerbait egitea, eta zalantza batzun ondoren lortuzun Xabi Paia komentzitzia, aurretik beraiek ere elkarrekin lan batzuk indazituztelako, eta, bueno, novela grafiko bada, izenburuan más o menos esaten den bezala, hilketa badago, nork hildu Andoni Egaña, eta, bueno, egia esan oso lan polita indue, 3 urte ondia hori egiten, eta kriston erantzun aukitzen nahi da, eta pila bat egiga saltzen, da oso kontentu gaude. Nork hildu Andoni Egaña, eta Andoni berak zer dio? Andoni bera gustora. Dut ez, izan dela azokan, egon dela estanean, eta sinadura pila egin ditula. Aurretik zerbait erakutsi genio, baina oso garbi etzigun esan, bueno, irriparretxo bat, baina aurreko batian pasasan hemen aurretik, eta oso gustora zehola esan zigun, eta inkluso jendeak ikusi zunean antzeola, eskatu zioten sinadurak ematia, eta nahiz bea egilea ez izan, nola bea dan biktima nagusia novela grafikokoa, bera egontza baita sinadurak ematen. Historia pixkat egingo dugu ibilbidea aldizkariarena, nola sortzen da, zenbat lagunekin, gaur egun ze bilakaera egin du, zuzendari berria, jende berria sartu da aldizkarian, beste kutsu bat eman nahian zabiltzate, pixkat konta idazu, prozesu hori zelako izan den. Hau da, esan bezala 91an sortua, 91 da justu bertsolaritzaren booma edo deitzen, 90. hamarkada lehen erdian, justu hitzetik hortzera sortu aurretik da, baina garai berian da. Eta, da, hemen guak dian ekimen asko bezala, pixkat aventura bat bezala planteatutako gauza bat, ez? Zeuden kazetari batzuk ja, 80. hamarkada bukaeran eginen, beste egunkari batzutan bertsolaritzari buruz lan egiten, Josean Agirreri okurtu zitzaion, nik entzuna dukat bilera bat intzutela elkartearekin eta etzala ikusten bideragarri, baina buru gorkeriz, esan zala, egingo dugu. Jarri zan martxan, da hasieratik egon zan jende bat, baitare laguntza aukideu elkarreko Xanti Jakatarrena, eta gero bertsolariak, eta oso harrera aukizun hasieratik, eta jende horrek hasi 20 urte emantzun aldizkaria aurrea. Orduan gero, olako estruktura txiki batean gertatu didan bezala, kostatu da pixka bat, testigua pasatzea beste norbaiti. Eta, Josu Martinez egontzan, 4 urtez, haiek utzita gero, eta guain ni eta Beñat Zamalloa gaude beste 3 urtez. Eta da, bulegorik ere apenas ez daukagu, Andoaine, Martin Ugalde plazan almazen txiki bat, eta bakoitza bere etxetik lan eginaz, eta kolaborazio bidez aurreateatzen dugu, eta hola segitzeko asmoak indaukagu. Eta helburua edo tituluak ondo esaten duenez, bertsolaritza, bertsozalei gerturatzea, bertsolariekin harremanetan, pixkate, horre sakontzea. Hasierako idea baizan, bertsolaria bakarrik ezagutzen ziala holtza gainean. Jaizte zeanean bai zutela harremana jendearekin, baina publiko handiak ez zula ezagutzen bakoitzaren historia edo bakoitza kontatu zezakena. Orduan, hasiera bateko idea baizan da nobedadia zen, bertsolaria elkarrizketa luzeak egitea, bertsolaritza zaratago galdetzea, beraien bizitzaz, beraien afizioez, eta bar. Denborarekin ja, bertsolaritzari buruz gauza asko india, hitzetik hortzera, beste medioetan askoz gehiago batea da, eta bain gure lana da, besteetan ateratzen ez dana, ateratzen jarraitzea. Eta, hiru hilabetekaria izan da, egia esan, bai ematen du astilla, gauzak ondo lantzeko, eta, hori da guk eskaintzen deuna, poliki egindako lan bat, mima hondiarekin, eta beste medioetan ateratzen ez dana. Estanean, kamisetak, hor daukazu gainera apropos ekarri dozu bat, eta hainbat gauza duzu ez, gerturatzen dana, nun zaudete? Gaude Goenkale 74, eta dauzkagu aurtengo 4 aliak, urtean 4 bateatzen dira, batez ere nork hori, beste batzutan urte guztitako ekarri dugu, baina aurten oso berezia da 9. zenbaki hori, nahi izan dugu estan erdia baina gehiago berari eman, eta gero aldizkaria erosten dunarentzako opari bai kamiseta daukagu baita ere.
Eta arpidetza kanpaina berezia, ezta? Ze Bai. arpideak beti datoz ondo. Bai, behin saltzen badezu eta ez bada arpidea, berriro ez da bueltatu, baina arpide batek jarraitzen du, laguntzen. Orduan jarri dugu kanpaina berezi bat, urteko arpidetza 20 eurotan, hori 4 aldizkari dira, gero norkeko kamiseta hau, eta baita ere egin dugu tratu bat puntutan edo Unai Elizazu dabil bertsolaritzaren inguruko diseinu batzuk egiten, eta baita ere oparitzen dugu bere diseinu horietako bat. Orduan, 20 eurorekin, 4 liburu, 2 kamiseta, ganga bada izugarria. Tira, bertsolaritza bera ere asko aldatu da 25 urteotan, ezta? Zeinek imaginatuko zuen orain 25 urte bek betetzen den moduan betetzen dela, eta ez bek bakarrik, baizik eta lehiaketako hainbat eta hainbat saio ontxe martxan da, Gipuzkoako txapelketa, horre jende desente ibili da, horrek eragina izango du aldizkarian ere. Bai, nabaritzen da, txapelketa garaia danean giro berua guadala. Guk ere sare sozialetan jarraipena egiten egia, Facebooken eta Twitterren, eta kriston feedback handia dago, jendeak erantzuten du, animatzen du bakoitzak beria, eta nik uste Durango hau ere ondo etorri zaigula, alde hortatik jendea beroz etorrelako. Orduan, bai. Eta bertsolaritzan evoluzioa ere guretzako gona da, porque bestela beti gai berdinaren inguruan 25 urte, aspertuko gainake, baina nola asko aldatzen da, gure gustora. Antxoka, webgunea ere berritzen ari zarete? Hori da, bai, 25 urtean honekin, pixka erotu geha, eta bai, asmoa da urtarriletik aurrea, aspalditik geneukan berritu gabe, 7 urte edo, dirua ere sobran ez daukagulako, baina aurten pixka eman digute, eta nik uste bastanteko mejora egin behar digula. Oso ondo, eskerrik asko egiten duzuen lanarengatik, eskerrik asko Antxoka ona gerturatu izanagatik, eta hortxe zaudetela esan besterik ez nahi duena, gerturatu besterik ez dauka bertsoli aldizkariaren estanera. Hori da, zuei eskerrik asko, kasoiteatik eta hurren arte. Nahi duzuen erarte Antxoka. Ikusten duzue, bertsolaritza jarraitu nahi dutenendako ere bada, zer ikusi eta zertan arpidetu Durangoko azoka honetan, esan bezala bertsolari aldizkariak hortxe du, bere estana, ala berezia gainera aurten, 25. urte urrena ospatzear dauden horretan, eta 100. zenbakia kaleratu duten horretan. Guk orain beste sortzaile baten gana jo behar dugu, izan ere Mireia lankidea, Ibai Zabal etxearekin, Beñaten eskutitzak ipuina argitaratu duen, Antxon Kazabonekin izan da, 5-7 urte inguruko gaztetxoendako argitalpena da, baina berak azalduko digu hobeto. Antxon Kazabo naiz, Oiartzuarra, bertako ikastolako irakasle eta, denborak pasa gisa, azkeneko urte luze hauetan idazten pasatzen dut denbora. Batez ere aurre eta gaztetxoentzat. Eta, urteroko bisita noski egin dugu Durangora, eta suerte handia izan dut aurten ere, eta, badauzkate, pentsat, 3 argitaletxe, nire liburuizka hauen alde apostu egin dutenak. Denon artean argitaletxeak Makal sendoak publikatu dit. Ibai Zabalek Beñaten eskutitzak. Eta Erein argitaletxeak 2 kutsatxo. Eta pixkat gaurko buelta hau, Oiartzundik Durango egintako buelta honetan, nik uzke bat eta bestian, 3 liburuizka hauek pixkat publiko egin edo argitara eman edo ezagutzera eman. Bi kutsatxo izeneko liburu honetan, neska txiki baten historia kontatzen du. Eta, 2 planotan edo mugitzen da, kontaketa hau. Lehenengoa da, ohiko burlak edo jasatzen sufritzen ditu neska honek eskolan. Nomat ez da beste neskak bezalakoa, honi gustatzen zaio futbolian eta pelotan jolastia, eta, badakizu ze kurdelak diren gaur egungo gaztetxoak, lehenguak erala ginen noski. Eta Mari Mutil egitzen diote, eta oso triste, eta arazo desente dauzka neska honek gai horrekin. Eta beste planua izango ditzake, neska honen ama ospitalean dago, aurra jaio zenetik koman edo gaixorik dago. Eta pixkat beste borrok hori dauka bere atxarekin, ama ikusi nahi du, eta ama nola dagoen, eta ama noiz zenatuko den, eta
Eta, bueno, inguru hortan, atxari ere asko kostatzen zaio, hori gestionatzia, ez? Neska horren alabatxona arazoak, beha bakarrik eta bar. Egun baten esaten dio, alabatxoak ia bi kutsatxo egingo dizkion, ez? Bi kutsa txiki egurrezko. Eta zertarako izango dute, pixkat, kontu atseginak pasadizu politiak kutsa txurian sartzen ditu idatzita eta beltzean bere arazoak edo bere pasadizu txarrak, ez da, desatseginak. Eta modu horretan, azkenean aurre beha gestionatzen du bere ongi eza eta kontu horiek, ez? Pixkatek orekatuz alderdi honak eta txarrak, ez? Eta azkenean behintzat, bukaeran ikusten da, ama sendatzear dagoela dirudi eta orduan neskak ez ditu ezertarako behar kutsa horiek. Nola bat esateko amaren maitasunak konpontzen ditu bere arazo guztiak eta bar, eta atxari ezer esan gabe, bi kutsatxo horiek San Juan zutan erretzen ditu, eta pixkat hori da esango litzake. Egia esan gaiak aukeratu binon gehiago, etorri egiten zaizkit, ez da? Etorri. Eguneroko bizitzan ikusi eta entzuten ditutenak. Baina batez ere, liburuak idazteko orduan, inspirazio iturri nagusia ikastola bera da, ez da? Zengo ikastola nan zaude, klasetan, pasillotan, jolas garaitan, eta ikusten izuan zenbat arazo, zenbat akoso, zenbat harreman kontu, harreman elkarren artean, gurasoekin, irakasleekin, eta orduan horrek ematen du, ez? Horrek ematen du nahiko gai idazteko eta pixkate gogoetak egiteko eta bar, eta gehienak hortik jaso ditut, idea gehienak hortik amai. Garatzeko orduan ere, beti ez dute erabiltzen oso hizkuntza jasua, lexiko horiekatik naiz joskeraldetik, eta gaiak eta pixkat ere maila hortan, ez? Eta gero gaina oso lotua doa, gaur egun eskoletara eta egiten ditugun bizitetan, eskertzekoa da, idazle elkartearen eskutik, hainbat ikastetxetara joaten gara, gure liburuak aurkeztea, eta pixkat entrevistatxoak, eta aurrekin egorta, eta gogoetak egitea liburuaren inguruan. Eta baita esan behar da, Ibaizabal argitaletxea baita ere sekulako lan egiten duela, maila horretan, zure liburua zabaltzen duelako eskolaz eskola, eta geho albideratzen ditulako zure bizitak eskola horretara. Eta hola, zure liburua zabaltzeaz aparte, hori bigarren mailako gauza izango litzake, irakustaletasunaren alde lan handia egiten dutelako, ez da? Bi entidade horiek, bi erakunde horiek, bai Ibaizabalek eta bai idazle elkarteak, nire kasuan behintzat. Badakigu, non da zein da nik zer norzu, trakamatraka izerdian daramagu, non da zein da nik zer norzu, herriaren erantzuna badakigu, non da zein da nik zer norzu, trakamatraka izerdian. Hortxe, Antxon Kazabon Oiartzuarra, liburu batekin ez, hirukin etorri da azokara, irakasle eta idazleak urte emankorra izan du aurten, eta 3 lan horiek hemen azokan aurkitzeko aukera izango duzue. Bertsolaritza izan dugu izpide, Antxon Kazabonengana joan aurretik, eta bertso kontuak izango ditugu jarraian, edo gutxienez bertsolariak izango dira protagonista, izanen ere ahotsenean hastear da disko baten aurkezpena, aurkezleak 2 bertsolari handi, Xabier Lizaso eta Andoni Egaña. Uste dute Mireia lankidea eurekin dela honezkero, aurrera Mireia. 12:00 hasiko da ahotsenean, Xabier Lizaso eta Andoni Egañaren emanaldia. Garai ura gara disko aurkezteko, Andoni Egaña, egunon. Egunon baita zuire. Listo, prest? Bai. Ez da disko bat, emanaldi bat da. Bai, emanaldi bat da eta prest gaude. Xabier, zer nolako emanaldi izango da? Emanaldi nahiko didaktiko esango nuke. Pelikula baten antzeko histori bat edo sortu dugu, eta Garai ura gara tituloa du, 250 urte Euskal Herrian gertatutakoa kontatzen dugulako da. Kaballerituen historia, Baskongadak sortutako guzti ura ekartzen dugu emanaldira, bertako garai hartan, kaballerituek entzundako musika ekartzen dugu emanaldira, Europan ere, garai hartan egiten zen musika ere, jotzen dugu emanaldian, eta, Andonik, kontatu, Andoni pixkat. Andoni, kontatu apurska, venga. Bai, iaz abiatu ginen garaiura gararekin, piano jolea da, ni bersolaria, eta iaz pintatzen dugun elkarrekin, duela 250 urte aldi berean sortu ziren Real Sociedad Baskonga de Amigos del País eta Fernando Amezketarra.
bi mundu oso desberdin, baina elkarrengandik oso hurbil, Azkoiti eta Amezketa bertatik berta daude, relatiboki. Eta, bueno, gure interpretazio bat da bi mundu haiena. Batetik Real Sociedad Baskonga del Paisek ilustrazioa ekarriz egintzun ekarpenarena, eta bestetik Fernando Amezketararen bertsolari zen aldetik egin zuen ekarpenarena. Eta bi horiek nahazte ditugu, txirikordatzen, bueno. Andonik hitzak, Zelorrek musika, betzekin dut. Biok hitzak, biok musika, nik pianoan beak kantatuz, beak bertso batzuk kantatzen ditu. Eskatu nion Ave Maria bat ere kantatzea, baina ez du kantatu nahi Ave Maria. Nik doinu klasikoa jotzen ditut batez ere, Euskal Herrian zeuden konpositoren musika, baina baita ere Beethovenen musika, Bachen musika, garai hartan bai gure musikoek jotzen zuten musika, eta Europan ere egiten zen musika era berean, ez? Ave Maria, gehitxo, Andoni? Bai, nik Ave Maria kantatuko banu, jendeak Jesus Maria eta Jose erantzungo luke, eta ez, ni bersoak kantatzen ditut, bai Fernando Amezketararenak, bai garai hartako Zabalarenak, garai hartako iztuetarenak ere bai, eta beste berso batzuk, Neronenak, bai jarreiak, beste batzuk improvisatuak, denetik. Didaktikoa, hau da, ikusterreza eta entzunarreza. Bai, niretzako garai hau oso ezezaguna zen. Orduan, ikerketa lanetan hasi ginean, ikusi gendun oso aberatsa izan zela, eta garaiura gara titula badoa, garai hartan sortu ziren gauza asko, harren ondorioa gu gara. Eta hori saiatzen gara azaltzen emanaldian. Gero, anekdota xelebre batzuk ere badaude, oso politak emanaldian, eta horrek nik uste oso arine egiten duela emanaldia. Erresa izan alda, gara ezagun hori bertsotan eta musikan ipintzia? Bueno, aurretik bagen neukan elkarrekiko esperientzia eta eskarmentua duela 3-4 urte elkartu ginenean bi arreba izeneko emankizun bat egin genuen, orduan Chopin eta Xenpelarrengan oinarriturik, eta orduan, Xabierrekin lan egitea erresa da eta gustoa gabiltza. Minutu gutxi geratzen dira, utziko zaituztet, Xabier, Andoni, eskerrik asko da zorte hon. Eskerrik asko. Hortxe beraz, Andoni Egaña bertsolaria eta Xabier Lizaso musikaria euren txandaren zain aurkezpen hori egiteko ahotsenean, 12:30 hasiko da, beraz, gonbidapena luzatuta dago, Azoka Telebistatik. Eta orain sare sozialek izango ditugu izpide, izan ere aurten Durangoko Azokaren barruan hainbat lehiaketa ipini dira martxan, eta Libe Mimenza da Durangoko Azokako sare sozialen arduraduna. Ongi etorri, Libe, Azoka Telebistara. Tira, lehiaketa bat ez, bi, alde batetik youtuberra da, hemen egintzen saio bat hori aurkezteko, eta beste alde batetik Instagramen argazki lehiaketa. Zelan doiaz bi proiektu horiek? Bueno, badoiaz, batez be gehien funtzionatzen da bilena, Instagramekoa da, argazkiak ataratzea igual errezagoa dalako, ez da? Baina youtuber bideoak ere hasi dira heltzen. Norentzako bideoak eta norentzako lehiaketak dira, ze Azoka 8etan bukatzen da, eta lehiaketa hauetan parte hartzeko aukera ere 8 arte libre da. Beraz, deialdi egingo dugu, sariak interesgarriak direlako, konta iguzu pixka bat. Hori da. Alde batetik, Instagram lehiaketa, aurten lehenengo aldia da, Instagrameko lehiaketa hori, Igerrak komunitatearekin batera antolatzen duguna Azokatik. Igerrak dira Euskal Instagram komunitateko saleak, euskaraz jarduten diranak Instagramen argazkiak partekatzen, eta haiekin batera lehiaketa honek bi sari mota ezberdin ditu. Alde batetik, egunero sosketa bidez eman dugun eroskiren iesaldi bat, GoPack bat, eta bestalde gaur Igerren komunitatearen aurkezpenean, horre egongo da sari banaketa eta jasoko dituzte egunerokoiek, eta gero gaur egun amaitzen denean, ze 8 arte dago aukera bertan parte hartzeko, hoiekin, argazki guztiekin, epaimaia baloratuko ditu eta aukeratuko dau sari potoloa. Sari potoloa izango da Zornotzako barnetegian euskara ikastaro bat. Hori Instagramen. Eta gero YouTubeen epea parte hartzeko 7etan amaituko da. 7etan hemen bertan, Azoka Telebistan, zuzenean esango baita zein dan YouTuberrat da lehiaketako sariduna. Beraz, uste dute jasota dauzkazuela, argazkiak esan duzu nahiko jaso dituzuela, hori
dirudienez erresagoa dela. Bideoekin zer daukagu? Jaso ditugu lanak, zer ikusi leike bideo horietan, egun pasa etorri dien YouTubetar horiek zer jaso dute lan horietan? Ideia hori da, ezta? Bai Instagramen eta bai YouTubeen, bietan partaideak edo bisitariak kontatzea azokako eguna, nolakoa den, edota eurentzako azoka, Durangoko azoka, zer dan. Eta orduan, jaso ditugun bideoietan ikusten dena da, bakoitzak zela interpretatzen duen azokaren beraren egunerokotasun hori. Libe, esaten didaten ikusten ari garen hori bideo horietako bat dela, beraz etorri da bisitari bat, grabatu ditu irudi batzuk, antolatu ditu eta bidali du lehiaketara. Zer egin behar da bideo horiek lehiaketara iristeko? YouTuberra da lehiaketan parte hartzeko, bideoa egin behar da, YouTubeko kontu batera igo, eta gero Twitter sarean partekatu, YouTuberra da traola erabilita. Esan dugu, saria zein den kasu baten, baino YouTuberra da ere lehiaketak badu sari potolo bat, gaur hemen emango dela Azoka Telebistan, zein da sari hori? Sari potoloa eta erakargarria. 500 euroko saria izango da YouTuberra da bideo honenarentzako. Fuerte hasi zarete beraz, lehenengo edizioa eta taka, sari potoloa. Holaxe da, apur bat asmoa da baitxa, gaur egun joera hartzen dabil bideogintza eta gazten artean gero eta gehiago dira YouTuberren kanalak zabaltzen dituztenak eta horrela, eta apur bat horri bultzada eman bebai eta nolabait aitzakia honekin ea gazteak animatzen dian gehiago euren egunerokotasuna euskaraz partekatzera. Zalantzarik gabe, sare soziala badira, beste indargune bat, azokak kontuan hartu duen beste esparru bat, izan ere teknologia berriekin batera, azokare badoa, bere bidea egiten. Arduraduna zara, zelako lana egiten duzue, hemen egiten den guztia, sare sozialen bidez zabaltzeko, eta zelako erantzuna jasotzen du horrek. Lana ikaragarria da eta Durangoko azokatik analizatzen dugu bai landakon bertan gertatzen dena, bai ditugun 8 guneetan bebai gertatzen dena. Horretarako baditugu aliatuak, guneetako arduradunak eta hoiekin batera egiten dugu kontakizuna. Era berean baita gaur egun jendarteak oro har erabiltzen ditsunez, jentearen bat-bateko kontakizun hori ere baliatu dugu gure kontakizunean sartzeko. Eta egia da, nabaritu dugula askunde kuantitatibo eta kualitatibo handia. Alde batetik, azokaren sare sozial propioak, Facebookeko Durangoko azoka horria, Twitterreko Durangoko azoka kontua eta Instagrameko Durangoko azoka kanala, 3 horietan askundea nabarmena izan da eta kasu batzuetan zenbakiak bikoiztu ditugu komunitate aldetik. Beraz, nabarmena da gaur egun jendea kontsumitzen dula eta informazio bila bertara jotzen dula. Eta hor egon beharra dagoela gainera. Hor egon beharra dago eta gero kualitatiboki gainera egoteaz gain balio du herritarrekin elkarrizketak izateko, ezta? Edo inkluso baitxa jentearen galderak erantzuteko. Izan dira egun hauetan kotxean non aparka dezaken galdetu dutenak, ea estan zehatz bat dagoen, liburuak sinatzeko ordutegia zeintzu dian eta horrelakoak. Informazio puntua ere badirela orduan, sare sozialak. Tira, galdetu nahi notzun, bideoak eta argazkiak nik ikusi nahiko banitu nun aurkituko ditut? Bideoak eta argazkiak Durangoko azoka.eus webgunean ditugu eta bertan sartu ezkero badago atal bat lehiaketak jartzen duna eta hor aurkituko ditugu. Horiek eta baita beste kontutxo batzuk ere. Ze badago adibidez sketch crawl 50 da traolaren bidez, marrazki bidez, marrazkilariek azokan nola kontatu duten baita ere ikusteko aukera. Oso ondo, Libe, eskerrik asko zure bisitarengatik, uste dut lankidek prestatu dutela bideotxo bat orain arte jasotako argazkiekin, beraz ondo iruditzen bazaizu ikusi egingo ditugu, Bai, noski? Aurrera argazki horiek. Triangelu beltzonen irentsita laguntza dei berantiarregia eskegita
Itxasargi lagune bidalita ekarriz euriei itxarote eserita buru nekatu honen hibernazioa Guk agur esan behar dugu honezkero, 5 egunetan hemen izan gara zuekin, iluntzean beste zuzeneko saioa egingo dute azokan gaur saioko lankideek, eta gure agurrarekin batera atzo iluntzeko kontzertua Esne Beltza izan zen plateruenean eta kontzertu ikaragarria izan omen zen. Hemen, irudi batzuk. Sumatzen zatu patan itxaso eratzen, ta iargia zen dut irusatzen. Mozinagoen bakoitzean, logea zoan nahi baiten eske, dena nahi duenean atera baitake, agintzea ez da agintzea nahi. Bilokazke izan leitezke. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. Monochano de reciba de Garay, una trompeta con el Javi, Javi, opa Javi. ¿Quién manda aquí? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién manda aquí? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. Durangoko azoka da.